egia kapitantzen zuen. Agurtu? Nya. Eta musiko dema gure parte gure ezkideak garen ere. Zuen agiran ere posible zuzua. Gainera bakarrik nago hemen, onge geratua antzarekin, zakilorekin, no seke que no puedo. Ez que... Bai, egian egon dira. Bale, hemen abezaren. Ez que gu egian egon dira, talde batzuk egon dira, zaten nazte osoa prestatzen. Eta pequeña bidoia zaku horiek, bai. Bidoian zokatik ez da? Claro, egiten dute urez bete azkenean eta azkenean ja geratzen dira. Baina, ezke batzutan ematen du ez dutela mugitzen. Ba batean, porque jende pio dago ratzetik, ateratzeko nahian. Behitu, Meto txusten ganetik. Susana, irazelako tensioa, espresioa, ezantzaude hor, ikusi de, Arantxa eta horrekin horrela. Beraiek, ezin moitu. Ja, atera ezinik, batut. Gero zartzen bara horrekian, ja, oso gaizki. Hortik ikusten oso zailan ala, ateratzea horrekin. Gero eta gehiago. Eta ya hori da gero ditu. Eopa! Bai berriz igotzea, ez dira jarrera, baina da urte batzuk ikusi. Jende gutxiko, Tira behar dut. Haute, pasan nota Alemaniateko. Orduan ja esaten zuten jendeak, igora da. Hori da igo hartu dira. Hemen, Lorinto tiene con la pista. Dagoeneko pirata gutxi falta zarete gaitik ateratzeko. Atera gabe. Animo! Bai, oso. Gainean konardez, gerin eta ematen dute gauzak kanpotik. Ondo, eskarria.
Hala,